badakigu biosfera erreserva baten bizitzebe. Badakigu zer dan anistazune, biodiversidadie. Badakigu zer dan oreka eotie. Eta horreitzik, eta similioneaz batintze, esaten dugu bi eredu bakarri dauzela hemen. Bata, oreka eta errotutako enpresak bultzatutie eta berton lana izatie, ero PNV-ek berak esaten duena. Promesazko, argazkiako eta ezebez. Hauri da gure ekitzen dauina. Eajotaren kudeaketan iriko, bidegi, de Miguel, Karrantza edo supersurrak baino ez daude. Hau da, diru publikoaren xauketa planifikaturen adibideak besterik ez dira agertzen. Horregaitik, EH Bilduren inguruan gezirrutan aritu behar du egun, egun eta egun EAJak arreta euren kudeaketatik aldentzeko. Euren kudeaketak xauketa, diru publikoaren xauketa besterik ez delako. Errementeria jauna entzun dugu esaten lehen aipatu dau Josu be. 10.000 lanpostuko sortuko da bezala. Eta non egon dira ba orain arte hori martxan jarri barik. Zergatik ez dugu ja 10.000 lanpostu hoiek. Gernika Lumok azken urteetan izan dagoan aldaketa positibo horretan aurrera egin behar dugu. Lortu duguna eta gehiago lortzeko. Ez dugulako atzera egin gure. Ez PNV-ren eredu zaharkitura bueltatu gure. Gutxi batzuen mesedetarako eraikitako Gernika Lumo aretara. Eskumara edo ezkerretara joateko bidegurutzean gagoz momentu honetan. Eskuman badakigu zer dagoen autoritarismoa, pribatutasuna, ezkerrean publikotasun parte hartzailea, elkarlana,